Grabatzen ari garen unean, goizeko ordu batetatik 19 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Bikuñak Artola eta Mari Ezkurrenaren aurka Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatu duten binakako txapelketa nagusiko ligaxkako 12. jardunaldiko laugarren norgehiagokaren analisia ingo dugu. Favorito ziren Artola eta Mari Ezkurrena, baina pronostikoak hautsi egin dituzte Gipuzkoarrek 22-12 irabazi ostean. Gogora ezagun batetik aurreko jardunaldian Altuna Aranguren bikote titularra, gaur Bikuñak hain zuzen ere txapelketa honetan bigarren aldiz ordezkatu du Aranguren, 22-17 irabazi zieten Laso eta Iztuetari, Eibarren Artolak eta Mari Ezkurrenak berriz, Markinan 22 eta 18 irabazi zieten Elordi eta Zabaletari. Honen bestez, bi bikoteak aurreko jardunaldia erreferentzi moduan hartuta dinamika oso positiboan iritsi dira. Zer egin du Jokin Altuna gaur? Ikuskarria izan da amezketako aurrelariak hasieratik jokatu duen partida. Dena egin du ongi, sakea nahastu egin du, tarteka azpitikan ateratzen zuen, gero gero luze Mari Ezkurrena eta Artola erabat despistatuta utzi ditu, gero bigarren pilotaka da horretan sekulako mina egiten zuen, eta benetan hasieratik nahastu egin ditu aurkariak, eta bai, egia da, 7 eta 4 joan dira aurretik, gero egia da harrapatu egin dituztela, baina hor ñabardura asko egon dira. Jokin Altuna erakustaldia ematen ari zen batetik aparteko erakustaldia, lehengoan Eibarren ere alaxe egin zuen, eta gaur horri jarraipena eman dio gainera. Eta Jon Mari Ezkurrena ez du beste partida batzuetan bezain besteko erregulartasunarekin ikusi, esan aste honetan bi atzelari jotzaileak edo txapelketako bi atzelari onenak esango dugu, ez dira bat ere fin ibili. Atzo Jose Javier Zabal eta Idia Zabalen asko sufritzen ikusi genuen, gaur ere Jon Mari Ezkurrena behar baino gehiago galtzen Bilbon, eta ez da ohikoa bi atzelari hauek horrela ikustea. Kontua kontu, Iñaki Artola ere jokatzeko zegoen. Jon Mari Ezkurrena, naiz eta ez bere arratsaldea eduki, eta Inigo Bikuña oso ongi erantzuten egon. Inigo Bikuña zere hitzein behar da, izan ere beserie mailako txapelketa jokatzen ari da. Badakizu, Egigurenekin batera, gaur Arangurenek lehengoan kolpe txar bat hartu zuela eta Bilbon bera ordezkatu behar izan du. Jokin Altunarekin bikotea osatuta, aurrekoan Gasteizen Zabalarekin jokatu zuen, hor ez zuten euren irudirik onena inondik inora ere eman, aurkariak ere alakoxeak ziren, Elordi eta Zabaleta favoritoen artean nabarmen dagoen bikoteetako bat, baina hor Bikuñak sufritu egin zuen, eta gaurkoan ziur aski ere Mari Ezkurrenaren aurka beti egin delako sufritu egingo zuen, baina beste oso bestelako itxura bat eman du. Ez du nabarmen agindu Mari Ezkurrenak, eta hala ere Iñaki Artolak esan nuke aurrean ongi jokatu duela, baina aurrean aztia ongi badago eta inspiratuta badago, oso zaila honi aurre egitea, eta ondorioz 12 eta 9 iritsi dira lehen etenaldira. Egia esan hori Artola eta Mari Ezkurrenarentzat oso albiste onat zen ikusita Jokin Altuna zen olako erakustaldia ematen ari zen, baina egia da Mari Ezkurrenak pilota dezente galdu dituela, baina eman ere asko egin du, eta horren ondorioz tanto askotan Inigo Bikuña behartu egin du, eta horregatik iritsi dira 12 eta 9 emaitzarekin lehen etenaldira, baina bigarren zatian jada joan egin dira. Bikuña erabat erregular jokatzen hasi da, Jokin Altunak bere gain hartu du zama, inspirazioa ez zaio joan etenaldiaren ostean, eta mota guztitako tantoak egin ditu, ezker gantxoaren bitartez, ezkerrez txokoan, airez ere sotamanoz, ezker sotamanoz hain zuzen ere haulen zatian izan da, baina sekulako pilotaka da jo du Artola eta Mari Ezkurrena biak ala biak erabat harrituta eta frontoian geldirik utziz, beste batean ere berak bakarrik ikusi duen zulo batean utzi du pilota, eta ez Artola eta ez Mari Ezkurrena ez dira abiatu ere egin. Aparteko erakustaldia izan da gaurkoan Jokinek eman duena. Erakustaldiak ematen ditu, baina gaurkoa ez dakit sekulan ikusi dugun. Ikusgarria izan baita, benetan goitiberakoa. 18 eta 9 iritsi dira bigarren etenaldira, barkatu 18 eta 10, jada partida oso
bideratuta zeukaten, baina gogoratu behar da lehen itzulian, kasu horretan Arangurenekin ari zen Altuna, 17 eta 4 aurretik joan zirela eta azkenerako 22 eta 17 galdu zutela, ez, beraz, horreko ikasgaia ere ikasita zuten noski, Altunak batez ere, eta ez du etxi, aurrean jarraitu du, jada Artola eta Mari Ezkurrena euren honetik apur bat irten da, Iñaki ere pilota galtzen hasi da, 21 eta 10 ipini dira, gero pare bat tanto egin dituzte Artolak eta Mari Ezkurrena, baina azkenerako 22 eta 12. Sekulako partida jokatu du esan bezala Jokin Altunak, hain zuzen ere une kritikoan, esaten da, izarrak une kritikoetan irteten direla, Jokin Altunak horixe egin du gaurkoan, gaur galdu ezkero beltz jarriko baitzitzaien panorama urrengo fasera sailkatzeko binor gehiagokaren faltan 4 punturekin, baina ez irabazi egin dute, ongi irabazi gainera, eta urrengo partidetarako noski gaurko partidak Jokinekin espero dugu Arangurene jokatzea datorren astean, baina Arangureni ere Jokin horrela ikustea konfidantza emango zion inolako zalantzari gabe, eta aurrekoan Eibarrekoari jarraipena eman izanak Altuna eta Aranguren ia playoffetan egotera eramango ditu. Honen bestez esan bezala Altuna eta Aranguren une honetan 6. postuan dira, playoff postu horiek markatzen 5 punturekin, oso garrantzitsua izango da, okerrezpaldimanago datorren astean jokatuko duten partida hura, Jaka eta Imazen aurka, okerrezpaldimanago, euren aurka, La Peña eta Albizuren aurka, bietako baten aurka jokatuko dute, eta Jaka eta Imaz ere 5 punturekin dira, aldiz Artola eta Mari Ezkurrena 7rekin, lehen 2 postuetatik jada oso zail dute, bertan sartzea, oraindik ere aukera txoren bat badute, 2 partidak irabazita, baina playoffetan ziurtasun osoz dira. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur.